Beno, bertso eskola bi ditugu Gernikan, eta biak egongo dira ordezkatuta gaurko ekitaldi berezi honetan. Jai alai plazara hurbilduko diren lehengoak Lopategi bertso eskolakoak izango dira. Eskola honek 15 urte daramatza bertso mundua zabaltzen, bai ikastetxe ezberdinetara eta baita eskola bertan. Lopategi bertso eskolako hirukideak txalo bero batez hartuko ditugu. A ber, etorri dadila bat mikrofono honetara. A ber, zelan daugek izena? Iker. Bizkaitxarra? Bai. Bai? A ber, ia, eta hiri noiztik eta zelan biztuak hori daukadan bertsozaletasuna? Eskolan ibili nintzen dien da holan, bertzuk eta egiten duzan, eta guztau jatezan, eta horren A ber, eta Bizkaian plazaratzen diren bertsolari guztietatik zein dok ire gogokoena? Lopategi. Lopategi, noski. A ber, eta Bizkaitik kanpora kenduko bagenu muga hori? Egaina edo. Egaina, ondo. Anuska? Bietakon batek, bai? Zure abotxe derrori eta bertsoarekiko duzun trebetasuna bertso munduran bakarrik mugatzen dezu, ala ahosko munduko beste espresio batzuta zabaltze dezu? Bueno, ahotsaldeko beste leku batzutara zabaltzen dut, baina gehitzen bat bertso mundura. Bertso mundura? Bai, bai. Beste aldea orduan Ez asko ez. gitxi. Marijesietan parte hartze dezu? Gure bai, baina ez. Ez? Etzea? Ezin. Vale, eskerrik asko. Tenaldi txikitxo bat. Esan didate, kanpoan dagoela for bat argia piztuta dutela. A ber, matrikula da 2, 6, 4, 5, 4, AW. For bat, argiak piztute daukez. Bilbao, 6, 4, 5, 4, AW. Bueno. Kusiko ditugu? Bai, bertsolari berriak direla esan digute, baina hori ondioik ikusteko dago. Nahi duzunean, mikrofonoak zauena dira. Aurrera. Ona etorri garen guztiok, helburu berdina dugu. Lokalengatik burruka gaurkoz, egin denok buruz buru. Naizta igaro burruka horrek, hainbat ordu eta ordu. Azkenean be denon artean, lortuko dugu seguru. Azkenean be denon artean, lortuko dugu seguru. Arratsaldeon, ongi etorri, gaurko festak hemen dira. Gure aldetik egon ezina, nerbioak tira bira. Buruko mina
eta sartu jaialdira, arazoiek atean utzi eta sartu jaialdira. Gaur jaialaien dagon giroak, ez du falta pikardia. Musika ona entzun daiteke, dantza eta komedia. Aurkezle onak direla buru, ta bertzoen melodia. Ederki asko antolatu da Gernikarren jaialdia. Ederki asko antolatu da Gernikarren jaialdia. Lokalideia jadanik hemen, egin zaigu ezaguna. Bera bai dugu Gernikar gazte, guztiok behar duguna. Hartu nahi dugu arguri eman, diezaiguken postasuna. Gurea bai da Euskal Herriak daukan nortasuna. Gurea bai da Euskal Herriak orain daukan nortasuna. Dagoeneko aurrera doa Gernikarren jaialdia. Denon artean sortu da hemen giroa eta grazia. Lotzarik gabe azalduko dut hemen nire guraria. Apurka-apurka altza dezagun Gernikako gazteria. Apurka-apurka altza dezagun Gernikako gazteria. Zuen gozamen izan dedin hau, jarria daukagu meta, ta hortarako hartua dugu beharrezko zaigun beta. Dena ikusi, guztia entzun, dena ikusi, guztia entzun, ta jarri zazu arreta. Jendea pozik ikuste hori atsegingarri da eta. Jendea pozik ikuste hori
atsegingarri da eta. Hogeita bost neskamutil daude ikasten Garriko bertso eskolan. Klaseak emanez aparte, hilero eskolarteko saioak antolatzen dituzte, eta urtero Busturialdeko bertsolari gazteen lehiaketa. Txalo bero batez, hartu ditzagun bertso eskola honetako bertsolariak. Udaletxea preste egon zaigu, gure plana izorratzeko, alkatea ere hortxe egon da, prest dirua ukatzeko, gogoa daukat antolatzailei, gaurko lana eskertzeko, garaia baitzen gazten alde, ere zerbait egiteko. Ez da normala udaletxeak Gernikan duen konduta, monumentuen afizioa, ezin genezake uka, eta herriko beharrizanak daude bidea galduta, ta gauza ez da bideratuko, lautxanpon zar banatuta, ta gauza ez da bideratuko, lautxanpon zar banatuta. Gizartetzea berriztea da, hemen gauden helburu, horretarako bildua gara, Gernika eta inguru, emetik asko pasatu dira, izugarriak seguru, dirudienez gure Gernika artisten herria dugu, dirudienez gure Gernika artisten herria dugu. Udaletxeak gaztetxerik ez, gazteok beti erreta, noraino heldu beharrote da, daramagun lasterketa, lokal simple bat lortzeko asmoz, horren beste prestaketa, udaletxeak ez badu eiten, norbaitek egin behar du eta. Hau luze doa eta jadanik bukatu behar genuke, alata ere azken unean nik zera esan nahi nuke, lokalak lortu arren jarraitu, dezagun denok jotake, gaztelekua gaztetxea,
izatera heldu arte, gaztelekua gaztetxea, izatera heldu arte. Segurtasunen neurriak ere argi geratu zaizkigu, bereizten gaitun aurreko sare metalikoa testigu. Zoologikoko txinpantze batzun lege sentitzen garagu, baina pena da kakaueterik ere ezin dela heldu. Baina pena da kakaueterik ere ezin dela heldu. Anetako oldo hor daude eta nerviosa naiz jarria, autografo bat eskatu asmoz, lehortu zaitez tarria, abiadura pizkat hartzeko, hau da arazo larria, zozketa baino lehen hauen daiten, gizarte etxe barria. Zozketa baino lehen hauen daiten, gizarte etxe barria. Zenbat montaje Tele5ko gala bat ematen zuen, soilik falta zen mamatxitxoak dantzan astea ondoren. Casimiro joan zaigu ohera eta gu oraindik hemen, zakurik ez dut loiteko ekarri eta goazen lehen bailen. Zakurik ez du loiteko ekarri eta goazen lehen bailen.